atleta ere beratan. Gustavo Rodríguez, fiasko garaia. Ordu Galiziarra, oindu ordugu. Pontevedrako Tuiko triatleta. Orain arte Euskal Herria jokatu dituen proba guztietan. Ainhoa Amorua! Boxezetara sartzen! Buruan Zarautz bidean, Ainhoa Amorua, bizikleta bat borzaren utzi, Aimarra Girresarobe, 6. Aimar! Forza, ona, 6. Aimar, minutu bateko tartean hortxe daukazu. Haurik Gustavo Rodríguez. Aimar eta ordu Gustavo Rodríguez dia, boxetatik irtetzen, lasterketa buruarekiko, eneko jarasegiko 8 minutu eta 59 segundura, 8:59 Gustavo saliendo dela. Zarautz, txalo, neska, emakume ikeragarriani, Ainhoa Amorua! Ainhoa Amorua, 3 ordu 5 minutu eta 24 segundu unionetan. Ainhoa Amorua ja boxetatik tebitik urtetzen, bere referentzia. 2 ordu, 28 minutu eta 32 segundu bizikleta atala osotzeko. 2:28:34 para Ainhoa Amorua saliendo de boxes, Tolosako Aido baita.